nik uste dut egun oso polita izin aldala, alde batetik maikidek komentatu daurien moduen, gure selekzioaren errebindikazioa egiteko momentu edalako, urtero egiten dugun moduen, guretzako oso garrantzitsua izaten da beti, eta oso data, garrantzitsua ez, egutegien eukiten duguna izaten da Euskal Selekzioaren partida, beti izaten da garrantzitsua guretzako. Eta, Eusko Alderdi Jeltzalearen aldetik, beti eukin dugu edo beti lan egin dugu gure selekzioek, kirol ezberdinetako edo modalidade ezberdinetako kirolariek gure selekzioarekin jolasteko gogori aurrera erateko lan egitea, pilotarekin hasi ginen, eta ia beste kirol batzuetara ere zabaldu aldogun, beraz, errebindikazio egun potente izango da, eta bestalde batetik zelanez aurrean dekogune, Palestinako selekzioa da kasu honetan, eta nik uste dut aukera paregabea izan aldala bebai, Euskal Gizartea kasu honetan herri palestinarraren aldeko autu bat egiteko momentu izan daitekela bebai, eta erakusteko benetako eurenganako elkartasuna, ez? Nik uste dut oso egun polita izin aldala, egie da, tentu zibili behar garela, ez? Manifestazio ezberdinek deituak izan direlako, eta nik uste dut kasu honetan deialdia egin behar dela, dana bakez joan daitela, askotan istiluren bat badau fokoa istilu horretan ipinten da, eta ez benetako errebindikazio eta aldarrikapen egun horretan, ez? Orduan, badana bakez joan daitela, eta ia egun polit bete ospatu aldogun.